Zaila izaten da, SBS-etik edo gai hola oso generiko batekin korto bat ateatzea, ez? Normalian guk pentsate kortuak eta inditzugu barrutik ateatzen zaizkugulako edo gai bat interesatzen jartzulako edo eta derrepente gai bezala Donostia Horretu nintzanik gertakizun batekin, gaina Telmo berak nahi zuen horrekin aurretik korto batekin. Eta zanio, zaitik ez dugu egiten, egoera dramatiko bat kontatu, ez? Islan. Eta berak, bapatean esan zaban. Estropada egunean. Eta jazta. Hortxe sortu zen, gure historia. Guretzat, estropadetan kokatzea gure pelikula eman digula aukera nolabait uztartzeko festaren eta dramaren arteko kontraste hori, ez? Rodaje garaian, claro, estropada irauten duna. 20 minutu eskaseko bi estropada, 3 eskekin 3. Daukaken denbora grabatu behar deken guztia, ez? Tolatzailea dena dute hain ondo neurtuta eta gu beraientza ginen, pesa bat. Itxasuak grabatzea bez da erreza. Mugitzen dagoen toki bada eta trainerak oso azkardoa zelako, ez du ematen, baina... Distantzi luze batea onberdek, ezin dek kaletan sartu, telea txalupa gainen gehiegi moitzen dek. Ekipo jondia Maria Vicenta. Hasieran behar arralua zan du, ez? Sekula lan egin ez duzun jendeak lan egitea, eta izan da netako lujo bat. Bestela, normalian jotze duzu beti ezagunera, ez? Erraxagoa dalako, eta dagoelako konfiantza bat, eta... Konplizidadea. Forzatu azpixkat, azkenean zautu duztu beste jende bat, eta alde horretatik oso politxa izan da. Eta nik uste gaina, harreman berri horiek ere nolabait aurrerago gauzatuko diala. Berriz ere. Sensazio bat eukinun, rodajea bukatu ginen, 3 eguna bukatu ondoren, han egon ginen danak, guztua jun ginela etxera. Ez da askotan pasatzen danen zozegatik da. Horre, eman basozkoen aukera, zuzendari orde aukeratzeko.